Ni sortzeiz etxe euskaldunekoa naiz, herri euskaldunekoa, jende implikatua, naturalki, beste ideologiari gabe, euskararen munduan. Seminariora oso gazterik eman ninduten, 12 urtekin, eta guretzat harrigarria izan zen, zeren han, erderaz ere oso gutxi genikiun, oso gutxi, zaila zen guretzat hasieran, eta gainetik ginuzten zaindariek, ez ziguten iz bat ere euskaraz esaten uzten. Kastigoakin da dana. Da, hain urrutia joaten zen, gure kursoan adibidez, 6 geunden herri berekoak. 6 lagun, herrikoak. Eta gure artean, biztan da, sekula iz bat ere alkarri erderaz esan gabekoak. Orduan, askotan, ateatzen ginenen kalera, klasea bat bukatu, eta, haize bizkat hartu, iz batzuk egin lagunekin da ematen ziguten egiten dien bezala pausaldi bat. Eta bereziki goratzen dut astelenetan, ze igandeetan bisitak eukitzen ginuzten. Batenak espazien, beste batenak herriko norbait gehienean pasatzen zen igandero. Orduan, pasatu zanaren partetik, beste guzti informazio ematen ziguten. Hau, eta hori, eta hola, eta hola. Eta zaioten ginen. Eta orduan, ateatzen ginen lehen pausaldira, askotan tendentzia gendun, elkartu egiten ginen. Eta elkartzean, baina berehala, bazirudien gure zaioten ziela. Oan digoratzen dut, euskaldun porrokatua zan bere familiatik, baina beha zan zaindari nagusia, eta gure gana etorri testen zion, ya están aquí los de San Sebastián hablando como siempre un castellano perfecto. Vale, fuera de aquí, venga, dispersaros. Osa, hola, ez ziguten uzten hitz egiten ere. Ikusteko ze girotan horrela urtek, horria hogeita hainbat urte neuzkela, azken urteetan, ni 24 urte artean egon nintzen, eta 22kin izan zen, sartu nintzen ikastoletan udalekuetan. Udalekuak hasi ziran. Hasi ziran Araban, Barrian eta Ozaetan. Eta ni izan nintzen talde txiki bat ginen, eta han seminario hiru bai, eta beste emakumezko anderino batzuek, Donostiko anderino batzuk, eta baita ere monja edo ziren edo izandako batzuek. Orduan ikusi ze jende ginen, jende berezi bat. Eta, aur asko etortzen zen, lehen urtetik asko etorri zen. Aurraiekin dena euskeraz, dena egiten gendun bestez. Baina, gu ginenan, aizlautako talde bat, badakizuten undagoen gaina hori, zona hori, eta, umeekin bizi genduena, olako esperientzi berezi bat, eta gero egia da, gure artean bilkura asko egiten genduen, eztabaidatzeko eta jakiteko. Orduan ikustezu, militantzia euskararena horrazten da. Gero gaina militantzia hori urte guztian, are eamaten genduen bilkurak egiten ginuzten Donostian. Eta bilkura horietan, joaten ginen, gauzak eztabaidatzen, prestatzen, da ikusten. Esateko, izbatean, ikastolak momentu hortan ez zuten onarpenik. Ikastola gutxi batzu ziren, zeuden, gorak hasita, baina legalidadez kanpo, eta orduan dakizutenez, hori ni esaten ez urtea 75, 76, lehen legalidadea eskaintzen hasi zien Eleizaren organizazioen azpian jarriaz, ikastolak. Eta Gipuzkoan bereziki Eleiza eskaini zuen bere itzala. Ni zazpian, hortik, Parisera joan nintzen. Parisera, asfixiauta sentitzen nintzen, oso gaizki. Asfixiautez bakarrik euskeraz ezin gendulako egin, euskeraren mundua oso jazartua zegolako tola, baizik baita ere ideien aldetik, pentsamentuan aldetik, ezin zan ezer espresatu, ezin zan ezer esan, ezer ikasi, ikasketak ere ziren oso komprimituak. Eta orduan esan nuen, banoa Parisera.
Eta Parisera joan itzen, hain zuzen oantxe, urriaren 13an egin ditu, 50 urte ni Parisera joan itzela. Eta han, zeharo, baina hola, beste harremanik ez nuen, zuzenean Euskal Etxera. Banekin Euskal Etxe bat zegoela eta Euskal Etxera. Orduan, Euskal Etxea zehatu, eta han topatu nuen jende mota bat. Jende mota hortan, zeuden 3 egiko eskapatuak zeudenakan. Ieslari, egitik, Beste 6 brankakoak. Brankazien eta laugarren asanbladakoen jarraitzaileak, Txillardegi eta horiek. Txillardegi beha etxegonan, antzeuden Benito Eloalle, Imaz, abar. Eta gero zeuden, eta 5. Zenbait. Gaina, goratzen dut, 3 nagusi zeudenakan, 3 bizkaitarra ziren, liberatu izendakoak. Eta liberatu bezala erretzen joan zienean, korrika ez kanpora eta Parisen. Oandik, etzegon masarik, refugiatuen masarik. 8 emadak zute, Parisen gauza handia gertatzen dira, zoragarri guretzat, ni ja unibertsitatean egon, garai hortan, eta guretzat izan zen, opari bat, hor ikasten dezu unibertsitatean baino askoz gehiago. Kale gorrianan ibiltzen ginen, eta gero, Parisko antzerki nagusiak, unibertsitateanak okupauta zeuden, eta han, 8 orduan, ez zien izten, 8 orduan debatea oten zen. Eta frantzesa gaina artista dira, asko hitz egiten dute, luze hitz egiten dute, bakoitzak hitza hartzen zuen, eta antxe oten ginen haiek ikusten, haiek entzuten, asko ikasi genduen. Horietan. Ondotik, horrek, oihartzuna handia eduki zuen mundu guztian. Eta Euskal Herritik, 9an, 9an, esango nuke, 50 ikasletik gora unibertsitatera etorri zien. Ikusteko ze garrantzia duten gauzoiak, jende sensiblea, ikastea. Gehienak Euskalduna gaina. Euskaldunak. Orduan, hoiekin, guia angeunden, hasi ginen, bilkurak egiten, elkarri laguntzen, formazioak egiten. Formazioen artean goratzen dut Euskal Etxean sortu genduela, eta igandetan egin genduen, libre geundenean unibertsitatetik, gero Axularrena aztertzeko talde eder bat. Eta handik pasatua dira gaur oso ezaguna diren asko, talde hortatik. Orduan, hori guretzat gauza zoragarria zen. Esan edo, Euskal giroa indartzen, Euskal giroan saiatzen, haitu ginela luzez. Hortik, udara etortzen zanean, egoarrik etortzen zianean edo, Baionara jesten ginen. Eta Baiona esaten dudanean, batzutan baita ere bidartera, edo Donibane Loitzunera, baina Baiona, hau zen gure destinoa. Eta Baionan, dakizuten bezala hor, 70etik aurrea, 10, 11, 12 urte horietan, hasi ziren Euskal Asteak. Euskal Asteak ere hasten dira, zergaitik, esan denik Parisen hainbeste ikaslea agertu zala hegoaldekoa, baina hemen refugiatu masa handi bat etorria zen. Eta refugiatu horiek, biztan da, kutsatzen zuten hemengo jende asko, gazte askokin, harremanak zituzten. Ordu arte hemen ezaguna eta eragin pixka bat zuena, enbata zen. Baina refugiatuek bai enbataz kanpo jende asko gana heltzen zien. Eta orduan sortzen joan zen Euskal giroa gerozta handiagoa. Eta hori zala eta hor nik aitortu behar dut eta merezi dute jende gazte batzuek ezautez baitu ere, ezagutzea, izugarrizko papera eduki zuten aste kultural horietan Jan Aritxalarrek eta Pierres Sarritonek. Hoi biak zian jaunda jabe hor eta militantzia ikaragarriakin ematen zuten. Orduan, aste kulturala zen, aste kultural horietan programazio bat egoten zen, oso zehatza, eta persona jakinak egoten ziren,
bai itzaldiak emateko, bai eztabaida moduan ere, 3-4 lagun mailan jarrita, eta tarteka baita ere inbitazio batzuk egoten zien musika pixkat entzuteko ere euskal musika, euskal kantarien eragina ikaragarria zen momentu hartan. Lan handi egiten zuten, eta nola ez, euskal giro guztietan sartua zeuden. Orduan hor, urte haietan gu, bakazioak beti bereziki irailari lotuak hartzen ginuzten, hor, inguru hortan. Eta horre izaten zien, aste horiek, eta joaten ginen betik, han ibiltzen ginen, oso guztua, eta guretzako ere izaten zen, jende asko agurtzeko ere bai, hegoaldeko jendeare etortzen zen, hemen bizi etzana, han bizi zana, eta, bueno, hola gurutzatzen ginen, aspaldi ikusi gabeko jendeekin, da egoten ginen, eztabaidatzen genuen, da barra. Guk hor, bueno, anedota bat edo historia bat, en fin, dokumentua dago, 1972an programauta zegoen Aresti Oskorrirekin. Eta, bueno, orduako gauza hemen borroka handi bat zegoen. Parisen adibidez, Burgosko prozesuaren ondotik, esan nahi doa 11-katik, oso interesauta zeuden adibidez, kasu hontan, Espainiako alderdi komunista. Ikusten zuen, abertzale gazte, ezkerra abertzaleko jende, hola ideia gaina irikekin zebilen jende asko, zegola, eta programazio bat edo zerbait egin nahi izan duzuen jende hori bereganatzeko. Eta horien artean izan zen, adibidez, eskaintzea ikasle universitarioi aldizkari bat. Euskeraz, alderdiak ordaintzen zuena. Hori, zuek ezautu egiten zuten, saioa deitzen zen. Saioa. Eta, bueno, 3 zenbaki edo bakarrik egin zituzten. Eta orduan, karo, gure artekoren bat izendatu zuten komunistak horren buru. Haren bidez. Gero hori oso ezaguna da. Euskal Herri kanpoa bizi da urteetan, ez da hemen ez du zehundirik euki. Eta persona horren bidez nahi izan zuten, hori, esan dut, 70-arreari igual heldu ginen ikasle abertzale euskaldunak, horiek lotzen zituzten. Gu, biztan da, ezker abertzaleko ideia beste batzu ginuzten, eta hori boikot egiten hasi ginen, hori mozten hasi ginen, hori hortik ez. Gu behar dugu aldizkaria, behar ditugu zeak, baina ez modu hortan lotuak eta alderdi batek kontrolauta eta haren zeakin. Horren aurka. Orduan borroka handi bat egon zen. Borroka horrek ikusten genduen bere proiezio ikuzuela Bilbao aldetik ere. Eta Bilbao esaten dean Donostia aldetik, hegoaldean ere. Eta horien artekoa entzutez behar bat badakizute lur editoriala. Eta lur editorial hortan, etzan bakarra, baino gola personaje nagusia Gabriel Aresti. Ue ibili izan hori zehatzen. Han berdin alderdi komunistak dirua zehatu zien, handik, ere jendea, pilpilean zegoen euskal jende berri hori, batzen zuten eta zea bera. Orduan, karo, 72 hortan, Aresti etorri zanean Oskorrikin zehatzea, kantu bakoitza beak aurkezten zuen, normalean poema horiek beak egindakoa zien. Eta han sartzen zuen izugarrizko txapa esango duke politiko zea bat, oso alderdi komunistaren ingurukoa. Gu hori onartzeko ez geunden prest. Eta orduan euki genduen eztabaida gogor bat. Hain gogorra Aritxalarrek denok kanpora bota ginuzten. Esan zuen, nire etxe hontan erakustokian, ez dut onartzen. Denok kanpora, denok, itxi egin zuen. Eta hori horre egondako eztabaida hori grabatua dago, eta baita publikatuare dago.
Susak dauke publikazio bat, ze Maite grabatu egin zuen, eta etorri zitzaigun guri eske, eta eman zuen da, hor dago, ez dut ekarri honea, baina hor daude bi CD hola nahiko, eta oantxe Oskorri beak eskatu zigun baimena, eta eman diogu ere, beak ere atea dezan, guk ez dauko zerik. Han daude, ez da bai da gogorroiek, han agertzen dira, pixka lotxagabeak, eta, karo, testu ingure ezautzeztunak ez dakit zerta dato zauek, ze pasatzen da hemen. Bueno, ikusteko ze girotan bizi ginen. Jendea sutsu, hori gauza ederra. Jendea su hartu zuen, gazteak zerbait egin nahi zuten. Euskararen mundua aurrera eraman nahi zuten. Bueno, durden badak ezute, urte hortan ere, Karlo Santa Maria zegoen beste zean artean, eta orduako ideia hortze gehien, baina huen norbait zan, garrantzia handiko gizona zan, pisua zeukena, eta kontxo, zergaitik ez egiten udako asteekin barren udako unibertsitate bat, eta bueno, jende denok ados. Han moitzen ginen jendeak, giro hartako jendeak, erabat ados. Eta horrela hasi zan, 13an, 14an, 15ean, eintzan, Donibane Lohitzuneko UEU famatori. Neri, 73koan, ni aste hortan ez nintzen egon. Zergaitik, bueno, hotel batean zaindari bezala lan egiten nuen, eta familien euken, orduan txegen duken aurra, txikia, Maite hemen egon zan, Maite joan zan, Paulo Aziuta ere bai, oie joan ziren, joni Parisen nire lana egiten, ezin etorri, ez nintzen libratu. Hola, baina 14koan bai, 14koan guk gauza importante bat egin agenduen, eta izan zan, aboztuaren 14ean, Zabal elkar liburu denda sortzea, eta irekitzea. Eta gaina, lehen egunetik zorionez, guretzat, ez zitu ikaragarriakin. Eta orduan, karo, nire programatua izan itzen Donibane Lohitzuneko, hortan, UEUko emankizun horien artean. Eta hor bai, horria parte hartu nuen, eta parte hartu bakarrik ez. Hor, oain esango izut, gauza importante bada, behar bada zue gaina lortu dezakezute, egun batean. Hor, ja, ezagunago edo adin gehiago zeuketen jendeak eta gaztegoak geunden. Gu gazten artean sartzen, gu ginen gaztenetakoak. Eta laun hartu ginuzten Maite Barrenetxek, eta Maite Barrenetxe zan Franz 3 telebista kateko euskal emankizunen gidaria. Emakume zoragarria aldatzen joan zen bere, eta azkenean gurekin, guri konfidentziak eta zenbat aholku eman zizkigun hil aurretik. Bere etxea deituta. Hiltzen zegon, eta ze gauzak esan zizkigun, gauzak grabeak ere, zu jakitean nahi dut, eta ze pasatzen dan, azpian zer egondan, da zer dagonda. Orduan, horrek, lau gazte hautatu ginuzten, nik uste ni hautatu ninduela Zabalen, orduako irudiak eta gure zeak eta pasatu ez da, Maite berriz orduako lau aldizio grabatua zuen, honen emankizuna pasatzen zituen hor daude. Eta, gurekin harreman handi bat hartu zen. Eta ni deitu ninduen bat, beste izan zen Jose Ramon Etxeberria, ikusi, gaztetxoa, eta beste bi iparraldekoak, eta zien, ezautzen dezutena, Claudio Arruxet eta Ramontxo Camblon. Orduan, gure laueokin, hola, elkartu ginenan, eta grabazio bat egin zon, nik uste dut ordu erdi bateko, hola. Eta hori, bere emankizun horietan pasatu nahi izan duzuen. Eta, ez ustean, debekatu egin zioten. Eta debekatu galditu zen, ez da behin ere pasatu. Orduan ikusten dezute hori izan zen eukin duen lehen kontakto fuertea eta hortik aurrea urtero programa hauta. Bai urren urtean Donibane nintzena, eta gero ustaritza pasatu zeanean ustaritzen, betian ginen, betian moitzen ginen, eta klaro, gerozta handiagoa, gerozta hobea, gerozta aberatsagoa, gerozta jende gehiago zetorren.
Hor, badakizut ere, kontatuko dut hau, urtean zehar, hori prestatzen joateko, horri koordinazio nolabait emateko eta hemen iparraldean Manes Goienetx izendatu zuten eta ikasen bidez berezik egiten zuen, beste elkarte batzuk ere onartzen zuten, eta laguntza ematen zuten, baina ikasten kudeatzen zuena. Eta orduan guk urtean hilero bilkurak egiten ginuzten ikasen. Manes Goienetxekin, Cristian Ertxaluz, ni neu, Charles Bidegain, Jean-Pierre Celiez, hori ikastoletako zuzendari nagusia zan garaian, 6 lagun zoazpi bat egoten ginen. Izen hori bai, eta beste ematere esango nuke igual, baina bueno. Hori denak. Eta bilkuro horietan joaten ginen, ikusten, hegoaldetik ze berri zeuden, ze zeuden, Manesek ematen zuen guzti hori. Eta gero, Manesek sostengu osoa zuen Aritxalerrena eta Pierre Sarritona. Hori oso importantea zen. Konfiantza oso iten zioten berari, berazan, eta orduan bere bizkarre goten zen, bi aldeen koordinazio hori zehatzea. Eta gero badakizute berehala, nik uste ustaritza pasatzean olako zerbait izan zara hor urteaz jakingo dituzue, Martin Orbe etorri zen. Martintxo, danok ezautzen genduna, aspalditik, guk gogoan dugu, beha, heldu zanean honea, eskapatuta, Maitek ezautzen zuen, han Arratiatik etola, eta gure etxea etorri izan. Eta gure etxean egon zen, hainbat zehaz, pixkat, beste martxa batzuk hartu arte beak. Eta Martinek, dakizuten bezala, oso zuzen, oso eskaintza osoakin, eraman zen hori, bai hemen, da hegoaldean, hainbat urtez. Hoi dira, euren aserak hemen, eta Euskal Herrian. Guk nola ikusten genduen? Ikusten genduen, elkarte bat bezala, unibertsitatearen ezazagun oinarria izan behar zana. Zimenduak izan behar zan. Ueun gainean unibertsitate euskalduna egin behar zan. Hor zegoen euskera bizizuena, euskera eskainat, euskera eskaintza gaitik, askotan bere karrera profesional txoietan da ere, egoak mozten utzi zana. Horri inbertitzeko, edo horri emateko, horri indarra egiteko. Holako jende asko egonda. Ez da pentsatu behar dana, jende askok eman du, galduez ematean beste gauza batzuk, edo beste promozio batzuk utziez. Hori da ona. Horrek esan nahi du, jende implikatzen dela, sinisten duelako, benetan egiten duen hartan, eta garrantzia handi ematen diolako bere buruan, eta bere inguruak ematen diolako ere, horrek ere konfortatzen du, indartzen du. Orduan, euren jokabidea oso importantea da. Ni neu, eta nire aurretik 2 urte lehen hau hasi izan Euskal Herriko Unibertsitatea. Ni 83an sartu nintzen, baina beste 2 urtean aurretik funtzionatzen ari zen. Gu sartu ginenean, ausardi guztiakin, euskarazko kursoak jarri ginuzten. Gu jartzen ginuzten, ez zuzendaritzak, gutxiago ere, zuzendariak ez zuen nahi. Han euskaldun konbentzituak geundenak eta ia gaina ibilita geundenak, gu egun da beste okudazutan, gure zeak egiten, eta pixkaka borroka eginez, kursoak egiten uzten zizkiguten. Baina beste gabe utzi. Eta hori joan zan, nolabait lege indarra hartzen, ofizialki erakasle batzuk bilingua ginen, zazagun bi hizkuntzatan egin ginuzten kursuak, euskeraz eta gazteleraz. Eta orduan, jendeari uzten zitzaion, libre, dakizuten bezala, inungo zeharik gabe, hautatzen euskerazkoa ala erderazkoa. Erakasle berearekin batzuk euskerazkoa etortzen ziren, da bestetik erderazkoa etortzen ziren. Hori bereizten da hori indartzen. Hasiera hartan, ez ginen asko,
baina bai sutsuak eta bai gogotsuak eta gero giroan ikasle asko zegon gu bezala pentsatzen zuena. Osea, herrian lan egiten izan elkarte asko, jende asko. Eta hori unibertsitatea agertzen zanen gaztea zeitun ikusten zen. Orduan, bide horrek zerbait lotura behartzen da, lotura hori ere ueuk egiten zuen. Ueu dugu zutabe ikaragarri bat, historikoa, eta gorde behar deguna betiako. Euskal Unibertsitateak ezin da egin ueu kontuan euki gabe. Ueuren gainean eta ueren inguruan, ueuk dauken histori hori emankorra izan dalako eta serioa izan dalako, eta izaten jarraitzen duelako. Orduan, gu geho jabetu ginen gauz askotaz. Adibidez, unibertsitatean irauten duenak, azkenean karrera bat egitea behartzen gaitutze. Jarraitu barezu. Eta, sartzen ginen karreran ere. Baina, pentsazazute, sartzen ginen egiten gendun lanaren gehiengoa kontuan euki gabe. Eta puntuazioetan ere 0 izanez. Osa, ez zuen ezertako balio guk zehatzen genduna hortako. Karrerako ez zuen ezertako balio. Euskeraz egiteak. Eta hola urteetan izan da. Orduan, beste karrera hori erderaz egin behar genduen. Beste karrera hortan ere berderaz sartu eta bakar batzu behar bada renuntzia hoiken zuten, fuera. Eta hemen zea bat bilatu dut sindikatokin deztekin nola hemen irauteko, eta lasai jarraitzen dut nire euskal munduakin. Beste askok biak ematen ginuzten, biak egiten ginuzten. Egia da, beste egiteak indarra hundi ematen zigun, adibidez, gu hainbat katedratiko izan ginen, eta katedratiko izan da, eta hori da euskerako irakasleak hori dira, eta euskerari ere zea bat ematen zion, indarra ematen zion. Orduan hori ere ikusten genduen, guzti horrek ere balio zuela. Baina ikusten dezuten bezala, euskerari inongo balorerik eman gabe kurrikulum guztian. 0 balore. Hor, ehunka, pasatu dira, ehunka irakasle horrela. Eta gaur, egun, zorionez, oandik ez dago bide hori behar dan tokira eraman da. Gaur handik kurrikulunak egiteko euskeraz egiten dituzun lanak eta erakaskuntzak eta ibilbideak eta guzti horiek oso gutxi kalifikatua daude o baliatua daude. Horretik uste dut ueuk eman behar du borroka hori ere, ez dut uen bidez, ueu zerbait da, ez bakarrik personalki, individualki, baizik kolektibo bezala, eman behar da, eta guk ueun barruan, batean eskatu eta uztaro sortu genduen. Bereziki goratzen dut Iruña, gai hontaz zehatzeko, handik etorri zan uztaro sortzeko behar hori, edo ideia hori, edo gogo hori, edo. Jende asko ginen unibertsitatean urtea pasatzen genduenak, unibertsitate beste horietan, Euskal Herriko Unibertsitatean, baina baita Deustokoan, bai hemen iparraldean ere batzuk bazeuden, hemen ere bazegonia zea bat. Jende hori, hautza joaten zanean, unibertsitarioak egiten duten bezala, eman behar zuen gaia, behar bada ondo redatauta, idatzita, artikulo preparauta, publikazio bateako ideiakin, nola, euskeraz. Baina, karo, hitzaldi horiek egin, eztabaidak egin, da behar bada gaina oso ondo pasatzen zan, jendeakin harremana oso ederra izan zan, aberatsa, eztabaidak eta sortzen ziran positiboan, eta gero lan horiek gelditzen ziran baztertuta, nun aterarik etzegola. Eta hori pena handi bat zan, aparte dezezioa lan egiten zuten jendeentzat. Eta orduan, esaten duen, kontxo, baina ezin aldegu zerbait sortu edo zerbait zeatu hauek ateatzeko. Hemen lan asko gelditzen da.
Eta lan horiek mereziko lukea, bintzet, hasi ateatzen. Eta hola, zuzendaritzakoak, UEUko zuzendaritzakoak, batzuek ikusten dut, hori entzun, gogoetatu eta planteatu egin zuten. Eta planteamenduaren ondotik onartu. Eta esan, bai, egin behar dugu, ausarta. Hori da, aldizkari bat zeinek eosteko norentzat. Ze aldizkari bastoa dala ere unibertsiko gaia. Ez da hola atratibo komerzial baduen zerbait. Eta orduan, hori egitean, planteamendu batzuk eduki ginozten, zer gai ibiliko ditugu, nola zehatuko dugu, eta, nire gana etorri zien, ikusten nik, ez dakit, oi hartzuna zeon tokianeo nire zea agertzen nuen, kezka eta nire garrasia, edo ez dakit, beste batzuk ere bai, baina nire gana etorri zien da. Jokin, ezin aldek ikau moldatu edo hasi, ustaro hau, nola, zean. Eta, bai, egingo izuet, eta hola, sartu nintzen zea hortan. Eta orduan, sartu, eta nire buruari lehen biziko galdera izan zen, hau ze izan behar da, soziologiako aldizkari bat, ada psikologiakoa, ala literaturakoa, edo, zer izan behar da? Ez, esan nuen, hau, unibertsian euskaraz egiten den, gizarte jakintza guztieri irekia izan behar da. Indarrik nahi badegu, edo interesik nahi badegu, guztiak implikatu baritu hor. Gizarte jakintzak. Hori zabala da. Jende asko ikutzen duena, jende asko gana zehatzen duena. Eta hori izan zen asmakizun on bat. Geroztinikoan analizatzen ez deneko. Ze, garai hortan, bazeuden beste aldizkaritxo batzuk, unibertsitate ofizialean ere gurean, Euskal Herriko Unibertsitate hortan, baina sortzen aiziran ikasle batzuek. Baina, karo, egiten zuten bat, filosofiala izalako, filosofiako aldizkaria. Hori laukaturen izaten zan, maleruski. Gu, alare, lehen kolpetik hasi ginen zifra poli bat eukitzen. Karo, UEUk militantziaz nik uste denak egosten zuten, militantziaz, UEUren produktua da, erosi behar da. Eta, horre zeitun, lareun bat inguruan, horre biltzen ginen, horia zifra polita zan. Eta, orduan, Uztaroren ibilbidea gero oso aberatsa izan da, ze etorri dira belaunaldi berriak, gazte asko, geozta formatuagoak, geozta sendoagoak, geozta argiagoak, nik oso ideia ona dut, jende asko niri inguruan horre zautu joanak, balio handikoak, eta orduan, gure desafioak joan dira, desafio, esango nuke, internazionalak izaten. Esan, frantzesak aldizkari, gizarte jakintzako ze aldizkari dauzkete. Edo inglesak, edo espainolak, alemanak. Gurea zergaitik ez da izan behar, euskeraz. Eta euskera dauzken zeakin, eta dauzkegun mugakin. Baina, hoien mailakoa. Behintzet, horrera bidean jarri behar gera. Ez du esan bi egunean helduko janik ez da bi urtean ere, horrela begira jarri behar gera. Orduan, desafio hori oso importantea izan da. Desafio hori pixkaka, ateratzen joan da. Ze Uztarok azken finean, hor agentzi internazionalatu bat daute, agentzi internazionaliek onartu digute, aldizkari zientifiko baten zeak bete zeituela. Eta guretzat hori garaipen bada. Oain, areago nahi dugu. Eta nahi duguna da, Uztaron adibidez, lan bat publikatuko duenak, lan horregaitik eukitzea merituak, publikatu alu bezala inglesez, alemanez edo ez dakit nola, beste hizkuntza batean. Kategoria hortako aldizkari batean. Horreaino heltzea. Hori dagoen momentu honetan borroka handi bat. Eta hori normalizatzea. Hortako, klaro, unibertsitateak gauza asko aldatu behar ditu ofizialak. Ez UEUk.
unibertsio ofizialak. Unibertsio ofizialetan euskerazko balorazioak egitekoan, betik, hegoaldean adibidez, Espainiako ministeritzako presentzia dago. Eta haiek moztu egiten dute, haiek gutxitu egiten dute, haiek egoak moztu nahi dizkiote euskerazko egakada horri. Eta orduan, lehen borroka bada, autonomia oso eukidezala Euskal Herriko Unibertsitate ofizial horrek, ja euskera maila guztietan konsideratua izateko. Eta ez egon beharrik zai ministerioak onartzeko, edo ez dakit kanpoko, ez dakit norko onartzeko. Ez. Espainiakoak euren artean egiten duten bezala, edo frantsesak euren artean egiten duten bezala, euskaldunek ere gure artean erabakiak hartzeko. Eta indar hori. Hor daude, borroka batzuk egiten jarraitu behar dienak, eta lortuko jogunak. Hor dago bitartean lortuko da. Eta behar bada egaina ez hain urtea askoan. Ze gauzak asko hobegotzen doatza. Eta gero esaten dut, kalidadea handitzen doa. Kalidadea handitzen doa. Euskal Unibertsitate guztian handitzen doa, eta euskerazkoan ere bai. Argi eta garbi, behar bada euskerazkoan gainea proporzioan gehien. Zer estik abiatu eta kontxo. Eldudan tokiaino heltzea eta gaur dauden emaitzakekin topatzea, nolabait bertigoa ematen die batzuri, ikustean hori dana. Ara, ze borroka euren inguruan, eta ze borrokatan jarraitzeko asmoa degun euren inguruan. UEUk Ipar Euskal Herrian, dakizuten bezala, luzea izan da, zaila izan da, euskerazko irakaskuntza poliki-poliki joan da, zabaltzen. Momentu honetan, adibidez, oain gu hemen gauden toki honetan, lizeo edar bat egin da. Lizeo, zentzu guztietan, aberatsa. Programazioz, gaien eta emango dien titulazioen arabera aberatsa. Orduan, pixkan, errotzen, indartzen dijoa. Eta gerozta jende gehiago konfiantza egiten dio ikastolari, eta ikastolaren lagun edo ikastolaren jarraipen diren UEU bezalako organizazio bati. Gerozta gehiago. Orduan, egitekoa da, hemen unibertsitate bat badago, frantsesa, eta frantses horrek badu euskal ikasketak izeneko zehatxo bat. Eta gero, badira ere, beste alor batzuetan euskeraz egiten ari dien irakasle batzuk eta hola. Hor sortu behar da benetan unibertsitate euskaldun bat. Oaingoz ez dana. Oaingoz oso estua da, laburra da, eta esaten dizuet, euskal ikasketa beak esaten danean, esan nahi du, restringitua. Ez da beste ikasketa batzuk egiteko euskera. Euskera ikasketa guztik egiteko da. Baliogarria da eta baliotu behar da. Orduan, desafioa iparraldean izan behar da transformatzea oinarrian eta historia batekin unibertsitate ofizialean dago nukleo hori. Pentsatzen dut hortarako lagunduko dela asko lizeo honebeak. Lizeo honen garapenak, eta hemendik pasatuko den belaunaldi desberdinen jokuak ekarriko duela unibertsitatean kapazitauta dauden jendeak alor guztietan euskera erabiltzeko. Hortan laguntza handiena UEU dute. Ze UEUkia esperientzia horiek baditu. Toki askotan egina, hegoaldean bereziki. Orduan, desafioa hori izan behar da, unibertsio ofizial eta organizazio ofizial bat hemen sortzea. Eta esaten dut, bide hori egitekoan ikastola eta UEU ezinbestekoa dira. Baina baita ere, AEK eta euskeraz lan egiten duten esango nuke antolamendu hori edanak.
antolamendu asko daude. Eta zorionez, aldizkari eta beste, eta lan hori denak, euskeraz egiten dienak. Gaur zorionez, jendea askoz lasaiago, irekiago, kanpotik dagoenak ere hartzen du gai hau. Ze garai batean, hori basatia zen gauza, zer dira hauek, hauen nundi datoz, nora zer nahi dute, nola. Eta gaur, euskeraren aldeko jarrera asko gozatzen ari da, esango nuke jendetza orokorrean. Hori laguntza izan daiteke, guk dauzkegun helburu horiek edo objektibo horiek betetzeko. Eta lehenbailen betetzeko eta ondo betetzeko. Hortxe utziko nuke. UEU urtez urte, nire ikuspegian, aldatzen joan da. Aldatzen joan da, bai balorazioan, bai ahali buruzko ikuspegietan, bitartekoen zean, jendearen eskaintzari lotutako aukeretan, UEU bat beti moitzen. UEU hain zuzen da instituzionalizatako organizazioak ez dauketena. Azken funtzean esango nuke dela, movimentu sozial handi bat. Eta movimentu sozial bat bezala, betik zerbait berria sortzen, edo bir lantzen, edo bir egokitzen jarduten dana. Eta horrek ematen dio, besteek ez dauketen zerbait, bizitasuna, indarra, gaztetasuna, kuraia, hor balore asko daude. Eta gero, klaro, UEU nola lan handi egin duen, eta masa asko ikutuak dituen, jende askorengana heltzen den, gerozta hobeto organizatzen doa. Organizazioak ere baditu, bere organizazioa ere badu, eta UEU programazioa aberazten ari da. Ze, lehen esana dugu, UEU hori, Udako Euskal Unibertsitatea, gaur batzuk behin baino gehiagotan esan dute, eta esango duke urteko Euskal Unibertsitatea dela. Urte guztiko Euskal Unibertsitatea, eta hala bihurtu da. Hor daude Eibar, eta hor daude hainbeste tokitan egiten diren mankizunak. Iruñan bezala, bestean bezala, toki askotan. Orduan, nik esango nuke, desarrollo handi batean dagon organizazioa dela. Baina, movimentu sozialaren izaera eta berezitasuna gordetzeituna, eta hori ez duela galdu behar. Horrek berrituko gaitu, eta horrek emango gaitu, oain arte heldu ez geran tokietara. Hori da moduriko berena. Horrek jendea berpizten du, edo pizten du, eta horrek ere laguntzen du forma berriak hartzen. Hori esango nuke.